Bueno, ariketa honetan dinozkoe, kalkulatu 3x gehi bi berdin 6 zuzenaren malda bera izan eta b puntutik igarotzen den zuzenaren ekuazioa. Beraz, emoten dozkue zuzen bat, 3x gehi bi i berdin 6 zuzena, eta kalkulatu behar dugu beste zuzen bat, malda berdinekoa eta b puntutik pasatzen dana. Bueno, grafiko honetan ikusten dugu apurre, bai? Beraz, guk lortu behar duguna, hauze da. Hau da, GeoGebrarekin egiterakoan lortzen duguna. Orain egin behar duguna da analitikoki, bai? Orduen, gu dakigu 3x gehi bi i berdin 6 zuzenaren malda berdin izan behar dugula. Orduen, lehenengo gauza da, kalkulatzea 3x gehi bi i berdin 6-ren malda. Vale. Malda kalkulatzeko bakandu egin behar dugu i. Beraz, bakantzen badugu, izango zen, bi i berdin 6 ken 3x eta i berdin 6 ken 3x zati bi. Beraz, i berdin 6 zati bi 3 minus, edo ken 3x zati bi. Zein da beraz zuzen honen malda? Malda hau eta malda hori, zuzen hau eta zuzen hori berdinak dira. Bestera batera idatzita. Malda da minus 3 biren. Orduan, badaukagu ja, kalkulatu behar dugun zuzenaren malda. Orduen, dakigu, malda dala minus 3 biren, eta puntoa dala b puntoa minus bi 3. Datu horiekin kalkulatu behar dugu zuzena. Zuzenaren ekuazioa kalkulatzeko metodo desberdinak ikusi dugu aurreko gaian, aurreko ariketan parkatu. Orduen, gu zuzenaren ekuazioa orokorra dala i berdin mx gehi n. Errezena izango litzateke ordezkatzea malda minus 3 biren x gehi n, eta orain dakigu b puntua betetzen dagoela ekuazio hori. B puntuaren x da minus bi, eta i da 3. Beraz, ordezkatzen dugu 3 berdin minus 3 biren x edo absisa minus bi gehi n. Eta hemen bakarrik bakandu behar dugu, edo kalkulatu behar dugu n-ren balioa. Beraz, 3 berdin 6 gehi n. Beraz, n ordenatua jatorrian izango litzateke, edo da, minus 3. Beraz, m minus 3 biren eta n 3 gaz, osotzen dugu ekuazioa. Dala, minus 3 biren x ken 3. Eta hauze da, zuzenaren ekuazioa.